Zorionak, zu bezalako txerrendulari txiki bat eta berez esprinterra dana, Urkiola gainean, Euskal Herriko edo Euskadiko behintzat, mendaterik gogorrenean irabazi ez du. Zer moduz junda eguna eta zer moduz junda Urkiolara igora hau. Ba oso ondo, minutan joan naiz pizka bat bakarrik, baina ez nuen egiten ezer eta paratu dut. Eta gero, hemen Marko jarri du bere taldea ritmoa jartzen, eta gero jo du atakea, eta ondo segitu diot eta gero espirinean soltatu dut. Egia da, Marko da zu, egun osoa eta batez ere Urkiolan gora, elkarri begira gonzaret egun egoera guztian. Bai, al final favoritoak ginen eta demostratu behar ziren. Zuek ere ausartu zarete ritmoa jartzera eta Ikerrekin hor pixkanaka, horrek seguro Marko hori pixka beldurra eman diola atakatzeko, zu uste ez ala hain jarrazen izango. Oso aspergarria kakotx artean izan da azken igoera. Iker jarri da pixka bat lan egiten, ze Marko ez atakatzeko oso pronto, ze bere taldekideak ez dute asko duratu. Eta al final jo du atakea eta ondo segitu diot. Zorionak. Eskerrik asko.